Espainiak leitu. Txapapera joan. Self-service bat egin. Sex gurua. Gosek segon. Azpijana. Beheko ahoa busti. Aparra atera. Tipula zuritu. Ahoko soinuak jo. Antxoari eragin. Txipiroia garbitu. Xagua klikatu. Kanpaia jo. Lastotxoa egin. Idiaren ajo. Astindu. Partxisera jokatu. Langabetuaren zorroa. Txapela jantzi. Mukiak jan. Zopa janean aritu. Kateatu. Lardaskan aritu. Larrea aurkitu. Oheko borrokatan aritu. Txokolatinak izan. Zirri egin. Bero-bero ibili. Beroaldia izan. Berotua egon. Buztana tentetu. Titipunti jarri. Buztana, isipua, txitxarrua. Pikua, tortola, motxina. Sei terdietan egon. Zupa-zupa egin. Txapela.